Futbol denboraldia martxan da. Ohorezko regional mailan 3. jardunaldiko partiduak jokatu dira asteburu honetan. Eskualdeko ordezkariei dagokionean, maila hontan dugun Tolosa CFek Mutrikuko taldearen bisita jaso du. 3 puntuak etxean geratu dira. Talde urdinak 3-1 irabazi dio Mutrikukoari. Partiduaren berri izateko hemen daukagu Unai Etxeberria, Tolosako jokalaria, ongi etorri. Bai, kaixo, eskerrik asko. Aipatu dugu 3 puntuak etxean geratu zirela, 3 puntu garrantzitsu izan ziren liga hasiera honetan. Mutriku izan zenuten aurrean, nolako talde etorri zen kostatik? Bueno, bagenekin Mutrikuko taldea atzen sartuko asmoakin etorriko zala, eta gu baloia moitu behar genula, eta asmatu genuen behi baloia mantziguen, da atzen sartuta talde sendoa, azkenek urtutan bezala. Zuek hartu zenuten partiduaren gidaritza hori, horrela gustatzen zaizue jokatzea zuei, gidaritza hori hartu zenuten, baina ez zenuten asmatu, lehenengo minutu horietan. Bai, hori da, esan enten bezala behiek atzen sartu zian, da azkenen atzen sartuta on talde bat imina eta nahiko zaila da. Gaina eguraldia nahiko larumaten beroa entzigun, da kanpo haseko genukan, da ritmoa ematea kostatzitza egun, da espero baino gehiago kostatzitza egun. Hortxe utxeta batekoa Mutrikuarrek, faltaia hortik eta horren ondoren buruz sartu zuten, Arrizabalaga izan zen goleatzailea 17. minutuan, estrategia jokaldian defentsa lanean entzenuten asmatu eta galtzen hasi zineten. Bai, da ez behiek horren bila etorri zen, korner bat edo aprobetxatzeko kontrareson bat, eta hor inmerretzan falta bat egin genuen, da ez genuen bate ondo defenditu, eta hortxe, behien premioa jaso zuen, eta partidun sartu zian bai behiek. Mutrikuarrak aurretik jartziren markagailuan utxeta bateko horrekin, ondorengo minutuetan Tolosarri kostazitzen zuen aurrera egitea, aukerak sortzea nahi zenuten, baina nahi eta ezinean aritu zen taldea minutu horietan, golpea jaso zenuten eta ez zenuten behar zela erreakzionatu hasiera hortan. Bai, da ez, behar gaina nahiko komodo zeuden eta golakin, sartu ziren golakin baindik komodogo, eta bueno, guri kostatzen ez zitzaigun ritmoa sartzea partidon, eta egia esan bai kostazitzaigun aurreneko zati hortan. Mutrikuarrak puntu bakarra pilatu zuten lehenengo 2 jardunaldietan, 11 baten aurka berdindu zuten etxean aurreko jardunaldian. Puntu bakarra lortu diru jardunaldietan, baina hala ere talde sendoa dauka eta ligan goian egoteko aukera ez dezake. Bai, hori da, hemen liga honetan azkenen Espain mazu eguneko jolasten eozeinek irazte izu, eta hemen ikustean bezala ez egundikin gabe behiek irazten jarri zian, eta atxeen aldia juna horretik golik sartu ezpagenua, nik uste gehiago kostatuko zitzaigula. Eta eozein talde irazteko aukera dauzka bai. 3. jardunaldia da oraindik ondorio handiak ateratzeko garaiz izan daiteke. Zuen denboraldi hasiera ona izan da, etxean berdindu zenuten Zarauztarren aurreko astean Pasaian kanpoan irabazi 2-3, 3. mailatik jatsi berri den talde baten aurka. Liga hasiera bikain hori borobiltzeko etxeko partidura irabazi egin zenuten. Hortxe gakoa izan zena larumatean atsedenaldiaren aurretik berdinketaren gola. Bai, ez da, atsedenaldiaren aurretik goloi Kristianek golona sartu zuen, kalidad handiko jokalaria Kristian da golona sartu zuen, eta nik uste partidoko gakoa izan zela esan duzun bezala atsedenaldia berdinketaren juteko. Gero atsedenaldin sensazioa bazan hobego ginela eta irabazi behar genulako sensazioa, eta klabea izan zen goloi nik uste. Aipatu dugu etxean berdindu Pasaian irabazi, jardunaldi honetan ere irabazi, liga hasiera ona. Bai, bueno, liga hasiera ona indeu, baina bueno, gu azten zehar ondo entrenatu eta larumaten irabaztea eta beste zerri behatu beharrik ez daukagu nik uste. Aldeu nahin eta gero aurreago ikusiko dugu nun gauden. Zuen kasuan 3. mailatik jetxi berriak zarete, aurreko urtean ez zenuten lortu mailari eustea, horrelakoetan, orain aurrezko regional mailan jokatzen ari zarete, igotzeko helburu hori ez dut aipatu nahi liga hasiera honetan, baina ez dakit kanpotik hori jasotzen duzute, igotzeko helburu hori izan behar duela taldeak. Bueno, ez dakit, gu esan dut emezela gure eta jungo beha, jokalari batzuk aldein digu eta berrik sartu dira, eta bueno, azkenen horrek bere denbora mateu, ondo, gazteek eta fitxajek ondo sartu dira talden, eta nahiko ondo gaudezta, baina esan dizuten bezala, astero konpetitu eta astero irazteko helburu daukagu, gu beste helbururik ez daukagu, erumaten irazteko bakarrik. Hortxe dagoeneko, 2. zatiko irudiak ikusten ari gara, 2. zati horretan banakoarekin hasi zinaten, eta garrantzitsu izan zen, hasi eta segituan 5. minutuan, gola sartzeko aukera izan zen dutela, eta aukera hori asmatu egin zen dutela. Hortxe albotik aterata, etorri zen gol hori. Bai da ez, 2. zatin fuerte sartu behar genula bagenekin, eta fuerte sartu ginen, da hor, atzen jokaldi honain genuen, behiek ez zuen asmatu ondo baloia urruntzen, da, bueno, Kristianek bere 2. gola aprobetxatu genuen, aukera hori. Liga hasiera honetan Kristian asmatzen ari da, garrantzitsu ez, horrelako goleatzaile bat izatea. Ba ez, azkenen igual duzen sartu, baina garratxaka funtzionatzen honek, guain Kristianen tokatzen zaio, aber segitzen, eta berez ire aberaste zaigun gola sartzen, unai gola sartzen nahi da, bueno, azkenen talden bat baino gehiago gol asko sartzeko aukerakin da, asmatze duen.
Bigarren zati horretan 2-bateko horrekin zuek hartu zenuten partiduaren gidaritza, zuek zelaian gehiago zinetela ematen zuen, hala ere ez zenuten asmatu beste gol bat sartzen, Mutrikuarrak partiduan barruan zeuden, aukera batzuk izan zituzten, tentsioa edo beldurra antzeman altzen zelaian. Bueno, sensazioa izan ez gu hobeo gine dela edo beto gaudela eta irazi behar genula, baina bagenekin aurreneko jardunaldin zarautzekin ziguna, bat utxirazten eginan eta azkeneko jokaldin sartu ziguen, da bagenekin beste gol baten bila joan behar genula partidua lasaiago bukatzeko. Taldea eraberritu egin da uda honetan, batzuk utzi dute Tolosako taldea, fitxaketa batzuk ere egin dituzu, aipatu duzu zer horrik, oraindik jendea egokitzeko garaia dela, nola aldatu da taldea iaztekona? Bueno, nik uste azkenen hirugarren mailan genuzkan jokalari batzuk talde aldatu da hirugarren mailan segitu eta Tolosako jende gaztegoa edo sartu da talden, horrek hiru partidu besteik ez du gazte eta denbora pixka gehiago dute, baina ondo sartu dira. Eta kanpotik garritako bai, Cristian, Unai eta ondo sartu dira talden baita, Josu baita, ondo gaude bai. 80. minutuan entorri zen partidu erabakitzen jokaldia, hor penaltia adierazi zuen epaileak, eta penalti horren ondoren entorri zen 3-batekoa Zubeltzuren oinetan. Penalti hori ongi jartutakoa izan zen eta partidu erabaki zuena. Bai, hori da ez, azkenen penaltia ezerako aukera ondo aprotxatu genuen, Mario Kondo gutazun da, gol horrei esker partidua lasaiago bukatu ahal izan genuen. 3 puntuak etxean geratuta, Tolosak 9 posibiletatik 7 pilatu ditu ligasira honetan. Hurrengo astean Oiartzunen jokatu beharko dezute, Oiartzunek ligasira bikaina egin du, 3 partidutik 3 irabazi ditu, ez da erraza izango hurrengo partidua. Ez hori da, ondo hasia Oiartzun talde sendoa baita, ondo hasia 3-tik 3 irabazi ditu, baina gure eta jongo gara, eta seguro nago behaiek ere oso lasai ez diala gure kontra aukeala jakin da, eta gure aukerak aprobetxatzen ditun da, partidu honen da 3 puntuk ekartzen ditun. Hoxe izan da, Tolosaren partiduak, 80. partiduak eman zuena, Tolosak 3 Mutrikuk 1, azken emaitza, Unai eskerrik asko, hona etortzagatik, laburpena egiten laguntzagatik eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain partiduaren amaieran, Tolosako jokalariek egindako adierazpenekin utziko zaituztegu. Dressing down, I walk around the city, out of my way, looking for something I've got. Partidua berez nahiko ondo hasi gara, guri gustatzen zaigu saiatzea baloia aukitzen, saiatzen behintzat, eta lehenengo zati neuki gola arte, gero ja behaiek pixkatatzen dira, eta hobeto jolasten hasi dira, eta orduan dugu komerik pasaitu, baina sorte honez lan hona egin da azkenen markadoiai buelta eman diogu eta 3-batekoakin 3 puntuk etxen gehatu dira. Lehenengo partidua Zarauten kontra empatatzen genuen eta partidu hona egin genuen, baina ekipo fuertea dira eta azkenen ez da partidu errexeik ez. Eta bigarren partidua Pasaian kontra, lehen urten 3. mailatik jetxian ekipoa da eta bagenekin nahiko ekipo fuertea zeukatela eta zorionez irabazin genien eta gaurko partiduakin 2 garaipen eta empate bat lortu du. Askotan helburutzat eta esate dugu igoen behar deula eta gure ez dut nahi presio handik sartu eta gukutega partiduz partidu, saiatzea alik eta puntu gehien ateatzen eta bide honetik goaz. Nik uste eta hau 3-tatik partidua sentsazioak okerrenak eduki dituguna izan dela, hasieran kostatu egin zaizugu pixkat partiduan sartzea, behaiek lehenengo gola sartu dute, falta batean pixkat ola, eta gero hortik aurrera pixkat aldatu gehanean, pixkat formazio bat aldatu egunean, nik uste aurrera gota egala gehiago eta aukera gehiago sortu ditugu eta aukerak aprobetxatuz 3 gol sartu ditugu eta azkenan emaitza ona. Sentsazioak gehien bat oso onak izan diela, ez? Emaitz eta zaparte jokua ona da, jendea sartua dago eta pozik gaude alde horretatik, baina garrantzitsua izan da ez galtzea, momentu zaber partiduren batean ez golik enkajatzen, baina momentu zondo gabiltza. Helburua nik uste lehen urtean jitsi ondoren taldea sendotzea dela, sentsazioak onako bitzea eta alik eta goren egotea eta azken partiduetarako hor borrokan gabiltza eta lortu ezakegu 3. mailarako pasea.